Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur hemen Arantza Ibarra izango dugu, zinema kolaboratzailea. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Titularrak dioenez, udalaren gehiengoak ituna egin du mailari inbertsioetako lehentasunak finkatzeko. Gainera, egunkari honek azpimarratzen duenez, Nafarroak 1.143 milioi biltzeari utzi dio 5 urtean, aurreko galerak izan dituzten enpresei konpentsatzeagatik. Argazkiaren bidez aldiz, minbizia eta sendatze kasuak hazi direla nabarmentzen du. Horretaz gain, Jose Luis Korda zinefiloen mitoa hil egin dela jasotzen du, eta kulturarloan norma ikuskizuna baluartera iritsi dela. Bestalde, urtarrilean Nafarroako langabeziak gora egin duela jakinarazten du, aurreko 3 hilabeteetako joerarik jarraituz. Nafarroari dagokionez ere, urteko ezbeharren batazbesteko altuena duen errepidea N121A dela jasotzen du, 130 ezbehar izan baitira bertan. Bukatzeko, ziztadaren metodoaren bidez, burlatako bizilagun bati 600 euro lapurtu dizkiotela ere jakinarazten du gaurko notiziasen azalak. Diario de Navarrako azalarekin jarraituko dugu orain. Nafarroan urtero 3.800 minbizia kasu berri baina gehiago diagnostikatzen direla dio albiste nagusiak. Argazkiaren bitartez aldiz, Iruñako goratze berriek eragindako ezustekoa nabarmentzen du, zebrabideen ondoren kokatu baitira. Azalaren goiko atalean 3 albiste jasotzen ditu. Lehenengoak aberriratutako espainiarrek koronavirus proban negatibo eman dutela dio. Bigarrenak normaren kantu ederra aste honetan baluarten entzungai izanen dela jakinarazten du. Eta hirugarrenak Jose Luis Kuerda absurduaren jeinuaren heriotzaren berri ematen du. Horretaz gain, Nafarroan urtarrilean 674 langabe gehiago daudela nabarmentzen du, eta guztira 33.872 langabe daudela dio. Bestalde, iruzurren alertari ere eskaintzen dio tartea azal honek, txintxetadun kotxetik hasita WhatsAppera. Eta bukatzeko, kirolarloan Ruben García eta Ariadne urtarrilean kotizatuak izan direla jakinarazten du, beste taldeek haiekiko interesa erakutsi bai dute. Kararekin jarraituko dugu. Albiste nagusiak langabezia emakumeen kontura eta bereziki Bizkaian hazi dela dio. Argazkian txibite desadostasunak egon arren eskutitz sozialarekin bildu dela jasotzen du garak. Horretaz gain, Kongresuak Billy el Niñoren opakutasunari eutsi diola ere azpimarratzen du egunkari honen azalak. Baita, ia 24 ordu baina gutxiagon, 2 langile hil direla ere. Estatu Batuetan, Iowako demokraten primaria kaotikoetan Trump garaile atera dela jakinarazten du, eta Euskal Herrira itzuliz, EITB egile eskubideen iruzurragatik inputatu dutela dio. Bestalde, kulturak Jose Luis Kuerda zinemagilea eta George Steiner saiogile eta filosofoa galdu dituela ere aipatzen du, eta bukatzeko, Don Ibane Garaziko lizeoko 2 ikaslek salatutako bortxaketagatik atxilotutakoak aske geratu direla jasotzen du azalean. Berriako portada ikusiko dugu orain. Don Ibane Garaziko Nafarroa lizeoko 2 ikaslek bortxatu dituztela salatu dutela dio titularrak. Argazkian, maskaradak igande honetan hasiko direla jakinarazten du, eta Pitxu Altzurukutik heldu dela aipatzen du. Horretaz gain, asilo eskariak hirukoiztu egin direla azpimarratzen du, eta iaz 5.525 izan zirela. Bestalde, ELA eta LAB Iruñean txibiterekin bildu direla aipatzen du, Gasteizen elkarrizketa sozialaren mahaiak bilera egin duen bitartean. Eta gai aldatuz, EITB eta beste 13 telebistakate inputatu dituztela ere jasotzen du berriaren azalak, musika saioen iruzurrarengatik. Gainera, Zamakona Ontziolan, Santurtzin, garabi bat gainera erorita behargin bat hil dela jakinarazten du. Baita, aurten langabezian, azkeneko 4 urteetako urtarrin txarrena izan dela 4.161 langabe gehiagorekin. Elkarrizketei dagokienez,
Gotzon aurreko etxea hizkuntzalariari eta Leire Baños errealeko jokalariari egiten die tartea berriak. Eta bukatzeko, konektatutako jostailuen atzeko ateaz ere aritzen da, informazioa zain zuzen. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia greba orokorraren deitzaileek Txibite presidenteari hitzetatik ekintzetara pasatzeko eskatu diotela da. Eta horretaz gain, beste albiste bat ere nabarmentzen du Euskal Herria Irratiko orri nagusiak. San Ferminetako talde bortxaketaren biktimaren argazkia argitaratzeagatik 2 urteko zigorra ezarri baitiote gizon bati. Goazen orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur giro egonkor eta eguzkitsua izango dugu, baina baita freskoa ere. Goizeko lehen orduetan oraindik ere hodei multzo batzuk izango ditugu, mendebaldean batez ere, baina goizean bertan gutxituz joango dira. Haizeak ekialdetik joko du eta temperatura maksimoak 9-10 gradu artean geratuko dira barnealdean eta 12-13 gradu artera iritsiko dira kostaldean. Bihar, ostegunean, hego ekialdeko haizean nagusituko da eta eguneko temperaturak gora egingo du, bereziki Kantauri isurialdean. Bertan, maksimoak 15-16 gradu ingurura iritsiko dira. Temperatura minimoak jaitsi egingo dira eta barnealdeko leku batzuetan izotza botako du. Giro eguzkitsua nagusituko da egun osoan, lehen orduetan lanbro edo talainoa agertu arren. Ikusi ditzagun gaurko eguneko efemerideak. Gaurko egunez, 1878 urtean, André Citroën autoindustriaren sustatzaile eta frantses ingeniaria jaio zen. Gaurko egunez ere, baina 1921ean, Charles Chaplinek The Kid pelikula estreinatu zuen Ameriketako Estatu Batuetan. 1953ko otsailaren 5ean gainera, Van Dyke estatubatuar zinemagilea hil zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, baina 1971 urtean, Apollo 14 espaziontzia ilargiratu zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Etxaurirekin hasiko gara. Udalak informazioa WhatsApp bidez zabaltzeko talde bat sortu duela jakinarazi du, eta bertan sartzeko jarraibideak eta informazioa webgunean aurki daitezke. Horretaz gain, inauterietako programa ere eskuragarri dago. Eta honen barruan, larunbat honetan, Geresipot eta bere lagun taldea Baiaran herriz-herri ibiliko dira inauteriak iristear daudela jakinaraziz. Etxauritik aterako dira 4:00 eta Etxarrin amaituko dute 8:00. Gainera, otsailaren 15erako larunbata egun osoko egitaraua antolatu dute. Antzerkia, paellada, txokolatada, afaria, musika eta mozorro festa egongo dira inauteriak behar bezala ospatzeko. Galarko zendearekin jarraituko dugu. Noaingo astetxuriko kanpaldietan izen emateko lehenengo epea bihar amaituko da. 3 eta 12 urte bitarteko aurrentzat da, eta otsailaren 24tik 28ra izanen da. 3 eguneko edo aste osoko txanda aukeratu daiteke, eta San Miguel ikastetxe publikoan egingo da. Kanpaldien gaia Nafarroako inauteriak dira, eta honen inguruan jarduera desberdinak egingo dira. Hala ere, argibide eta informazio guztia webgunean kontsultatu daiteke. Horretaz gain, otsailetik apirilera arteko agenda kulturala kaleratu dute. Otsailaren 22an inauteriak ospatuko dira Galarren, eta jokoak, txistorrada, afaria eta mozorro dantza egingo dira. Afarian izen emateko epea otsailaren 16 arte dago zabalik. Bestalde, martxoaren 29an Belaguara irteera bat antolatu dute, eskiak edo raketak hartzeko aukerarekin. Eta honetarako otsailaren 23a baino lehen eman beharko da izena. Esan bezala, hauek eta beste jarduera guztiak udalak ahalbideratutako agendan kontsulta daitezke. Eguesibarrera pasa gaitezen orain. Bertan, udalak inkesta bat egin du herritarrek beren zerbitzu elektronikoei buruz duten iritzia ezagutzeko. Herritarrek parte hartzeko ekimen hau ez da abiatuko den bakarra izanen. Datozen hilabeteetan ideia eta iradokizunen sistema bat gaitzea aurre ikusita baitago. Sistema horri esker, herritarrek ideiak eta jarduerak proposatu ahalko dituzte urtean barrena,
eta aldi berean aukera izanen dute udalerriaren garapenerako ekintzarik interesgarrienak bozkatzeko. Horretaz gain, familiendako arreta zentroan heziketa kontzienterako ikastaroa antolatu dute. 5 eta 8 urte bitarteko seme-alabak dituzten gurasoei dago zuzendua. Otsailaren 18an hasiko da eta 4 asteartetan gauzatuko da. Izen emateko epea otsailaren 11 arte dago zabalik. Bestalde, igande hontan goizeko 12:30 Zirika Zirkusen zinemaz blai ikuskizunaz gozatzeko aukera egongo da Sarrigurengo kirol hirian. 3 urtetik gorako haurrentzat dago pentsatua eta ikuskizuna euskaraz izango da. Egun berean, baina arratsaldez eta 9 urtetik gorako haurrentzat Isla de Perros pelikula ikusteko aukera egongo da 5:30 Eguesibarko udal liburutegian sarrera librearekin. Hurrengo astelenean, aldiz, ipuin terapia tailerra eskainiko da familiendako arreta zentroan. Ipuinak seme-alabekin berdintasuna eta tratu onak lantzeko tresna bezala erabiltzen irakatsiko da. Tailerra 2 saiotan egingo da, otsailaren 10 eta 17an, 5 eta 4 hasita, eta 4 eta 14 urte bitarteko seme-alabak dituzten gurasoei zuzenduta dago. Bukatzeko, Iruñean udalak jakinarazi duenez, otsailean hasiko dira aterpe premia egoera larrian dauden herritarrei San Pedro multzoan zaharberritutako 15 udal etxebizitzak banatzen. Udalak 615.302 euroko inbertsioa egin du eta lanak udal teknikarien zuzendaritzapean egin dira. 15 etxebizitza horiek beheko lehen eta bigarren solairua duten eraikinetan daude. Geometriari dagokionez ia karratuak dira eta banaketa bera dute guztiek, komuna, sukaldea, 3 logela eta egongela. Etxebizitzek 69 metro karratuko azalera dute gutxi gorabehera eta 2,70 metroko altuera. Etxebizitzak 1958koak dira eta haietan ez zen zaharberritze lan garrantzitsurik egin orain arte. Egoera horrela egonda, une honetan Iruñeko udalaren asmoa San Pedro multzo horretako beste 9 etxebizitzetan datorren apirilean birgaitze jarduketa berrietsi hasiera ematea da. Orain, Arantza Ibarra dugu hemen platoan, bera etxe hontako kolaboratzailea da eta zineman aditua. Kaixo, arratsalde on. Zer moduz? Berri batzu daukat hemen zuei kontatzeko, ze gogoratzen zarete hitz egin genuela nire dokumentala hor nukala amaitzen eta bukatuta. Eta jaialdi batera neukan bidalita, muntaketa, eta dana behar dute pentsat ikusteko eta zinegoaken hartu dute, Bilboko zinegoak jaialdian, ni beti izan nahi zinegoak zalea gainera, eta oso ilusio handia egin dit, bertan egotea, eta izango da gure pistelotasoa, dokumentala estreinatzeko. Bera jaialdia izango da, otsailaren 24tik martxoaren 8ra. Orduan, oraindik ez digute esan segun izango da, baina hor jaialdian egongo da, Mi pequeño gran samurai dokumentala estreinatzeko, eta, hasiera potentea izango da, ze hor lehiatuko da, sail ofizialean egongo da, lehiatuko da, mundu guztiko beste film laburrekin, orduan, zaila izango da, irabaztea, baina niretzat garrantzituena da, bentsat, mugitzea, jendea jakitea, transexualitatea, transgenero, eta horri buruz, bentsat, pixka bat buruak irekitzea, ekairi omenaldi bat egitea, eta batez ere buruak irekitzea, batez aldarrikatzea, eta ze jende askorek ez bakarrik bertan zinemaldian, baizik eta gero medioak eta jendeak hitz egingo duena, eta horrei buruz, eman behar zaio hori zabalduko dalako, eta jendea jakingo duelako zer gertatu dan, zelako gauza gertatzen diren, eta bizka bat normaltasun bat emateko, gaiari, eta orduan ni pozik nago, eta bere gurasoak oso pozik daude. Lasar eta Ekairen gurasoak daude oso pozik, eta naizenekoak, Enkrizali izena daude irrikitan ikusteko dokumentala. Ez dute ikusi dokumentala, ez gurasoak, ez naizen, ez inopez. Ezango guztientzat lehenengo aldia. Eta lehenengo aldia, ze Lasarretan gurasoak direnak
beraiek daukate kriston kuriositatea ikusteko, baina guk nahi dugu ikustea pantailan dian, eta bizka bat, ja, ez? Eta orduan hor egunean ikusiko dute beraiek bebai. Beraz, egun horren esperoan, ez? Aber zer gertatzen den, baina, bueno, nik uste dut beraiek posik geldituko direla. Ni posik gelditu naiz zelan gelditu den dokumentala. Egon nintzen uda pixka bat, 2019ko uda esaten dena grabatuta gero muntaketarekin pixka bat eukin nuen buru hauzte handiak. Ze oso zaila izaten da dokumental bat montatzea gauza asko daukasunean eta olako gai bat ez duzunean nahi kanpoan ustea ezer eta pixka bat izan zen krisialdiak egin dituen bebai eta baina, bueno, bentsat posik gelditu naiz azkenean, Osea, kostatuta baina posik. Hori da garrantzitsuena. Eta, bueno, zinegoaketik, zinegoak laster izango da, baina orain, esan dizudan bezala, nator Malagatik, Goya sariak egon dira, eta, bueno, Malagan, supetzaten duzu Malagara, eguraldi hona egingo duela, eta kriston eguraldi txarra. Justo suerte txarra. Bai, baina txarra. Hemen egiten du asko sobea, bueno, bentsat hemen kasuan nahi dut esan. Gero justu etorri nintzenean, hasi zen eguraldi hona egiten, eta zanuen, bai kasualitatea, bai, ez? Eta, bueno, Goya sariak, badakizue, pixka bat ez dakiten nahi gutxi gora bera, kontatzeko pelikula, filma, zuzendaria, gidoia, musika, Alberto Iglesias, eta errepartoko aktorea Julieta Serrano, eta aktore principal Antonio Banderas, izan da Pedro Almodóvarrentzat Dolor y Gloria pelikulagatik, ez? Orduan, berak irabazi du pila bat sari, irabazi du, ez? Eta jendeak eukiko du aukera, Dolor y Gloria ikusteko, Yamaguchi, oraindik berriro nik uste dute pini dutela, jendeak espadu ikusi, bueno, badazpadan, jamoa gutxin dago. Nahi baduzu ikusiko dugu zati bat Dolor y Gloriana, jendeak nahi badu, ero ikusi badur espadu, ez? Guazen ikustera ber. Sogno, e tu sei con me. Chiudo gli occhi e in cielo splende già una luce. Eta, bueno, gero sari gehiago egon dira, baian, beste, ez egon da oso banatuta, sariak. Mientras dure la guerra Amenabarrena, horrek eraman du zuzendari ekoizpena, ze kriston pelikula handia da, eta zuzendari ekoizpena, zuzendari artistikoa, jantzia, iapaindegia, eta reparto aktorea Eduard Fernández, dauka papel bat, pertsonaje bat, Milan Astrain egiten du, nik hartzen diozula kriston mania, eta gero da, zaten duzu ez, oso ondo egiten du, asko gustatzen zaizelan egiten duen. Baina izango du gauza bat pelikula honi buruz. Ni Amenabar zalea naiz, baina Frankoren pertsonaia dago pixka bat, ez dakit zaren zan, oso suabea pixka bat, ez da gustatzen horrelako jatorra pixka bat izatea pelikulan, ez dakit ulertzen dirazun. Ematen dit pixka bat, epintzen dutela,
gehiago, humanoegia, esango dugu. Franco nik pentsatzen dut, Eduard Fernandez bezala, egiten duen bezala, Milan Astraina, nik uste dut Amenabarrek hemen Franco epini duela bigunegi. Eta hori, nik pentsatzen dut pelikulan dala gauza bat ez zaidana asko gustatu. Bai, hotza da pizka bat pelikula. A ber, Karale Jalde Unamunona egiten oso ondo dago, harrituta utzi nahu, egia esan bere pertsonaia zalan egiten duen Unamunona, eta Frankoren pertsonaia horrelako biguna epintzea, ez zai gustatzen. Ez zerbait txarra esateagatik, ez? Zerbait, ondo dago pelikula, baina hotza utzi nahu, ez dakit. Nik gehiago espero nuen Amenabar gustatzen zait, eta hori izango dut, eta aukei duan beste, guztuen duzun bezala, beste sari, ez? Baina, hotza gelitzen zara pelikularekin. Hori da nire ikuspuntu pertsonala, gero bakoitzak egiko du bere iritzia. Baina Franco pixka bat jatorra izatea ez ari gustatzen. Eta, bueno, La trinchera infinita Euskal Herritik Belen Kuestak irabazi du aktoresa bezala, eta soinua Euskaldunak Santi Salvador, nire lehenengo film luzea zigortzaileak egin nuenean, nirekin egon zen lehenengo Covidar soinua egiten film luze batean, eta postu nintzen beragatik, ze berak irabazi du soinua. Orduan, La trinchera infinitak, bi gutxi, baina bentsat eraman... Aukera zuen... Bai, aukera asko zeukan, eta oso pelikula hona da. Hau ez da hotza, bentsat. Eta gero, Intemperie, Benito Zambrano oso zuzendari hona da, eta sentikorra bebai, gidoi egokitua eman diote berari, eta abestia bebai hartu du. Gero dago beste pelikula bat, Yamaguchi nukiko duguna bebai, orain berriro, Lo que arde, guazen nahi baduzue trailerra ikustea. Amador Coro. Este es el pirómano. Sí, es este. Así que mató a Lugo. ¿Y le van a dejar salir? Hola, Mai. Ni la parra conoce, está condenada. Amador, tens lumeu! Pois eu estou ben contenta de que estés na casa. Algunhas rebolas están secas. Serán o cancro. Ocho, bonito. Claro. Honek Lo que ardek eraman du argazkia, Mauro Erce, argazkia kriston argazkia dauka, Galiziko zuak horrek eta mendiak eta behiak eta zelako oso ondo dagoen hartuta argazkia. Eta gero aktoresa berria, Benedicta Sánchez, emakume nagusi bat, ez dira aktore profesionalak, eta berak zuzendariak Oliver Elaseke aukeratu zituen aktore berriak, ez zirenak aktoreak esango dugu, ez? Eta daude oso bere paperan sartuta, ez? Batek egiten du piromanoana, eta Benedictak egiten du bere amana, eta zelan dagoen dana da oso motela, filma, lasaia, bera zuzendaria oso... Lehenengo Covidar da egiten duena bere lurrean, Galizien egiten duena filma, Kanen beti ukidu kriston arrakasta honek zuzendariak, eta egia esan jendeak aukera badauka, Yamagutxin berriro epini dute, Lo que arde. Berezia, ez? Ez dauka zer ikusirik beste filmaekin, hau da beste erabateko filme bat,
baina da merezi du ikustea, zuteak eta Galiziko zuteak eta bizitza zelan eramaten duten lasai. Gauza asko ikusten dira hor, jende guztiak ezagutzen dugunak, eta batez ere piromano honek kartzelatik ateratzen denean, zute bat egin zuelako, zelan etxera bueltatzen den, bere amak bere ama da, eta berarekin daukan harremana ikusten da bai, beraien artean, baina gero jendeak zelan ikusten duen bera, eta horrei buruz du bai, pixka bat. Eta Lokeardek, eta gero Eloio filma, Eloio, bai euskaldunak egindakoa, Eloio, efekto bereziak eraman zituen. Pena, ez zuen eraman gauza gehiago, ze da kriston gidoia, Pedro da oso ona gidoiak egiten, eta gero zuzendaria bai, nik uste dut, zuzendari berria bezala zegoen Galder, eta ez zuen eraman, zuzendari berria eraman zuen Belen Funes, oso ondo dagoela bai, ze egiten du La hija de un ladrón. Ni posten naiz parte batetik, hautatuak, emakumeak ez zeuden, ez filman, ez zuzendari bezala, ez gidoi bezala, ez musika bezala, eta hemen zuzendari berri bezala Belen Funesek eramaten du, eta Arama Alikeanen dokumentala, bai, emakume batek egin du. Orduan, bada bebentzat nobeletan ezadango dugu, dokumentala, baina gitxi, oso gutxi. Hautatuak, esaten da bezala, ez dira egon hautatzeko, eta badaude, baina ezak zergatik ez dira egon hor. Esateko, hau nahi dut, hau nahi dut. Ezak zer hautatzen den, baina danak mutilak. Orduan, badabe, bentsat Belen Funesek eta Natalia Molinak, Arama Alikeanea gaitik irabaztea, bentsat zerbait esaten duzu, nahiz eta guzta Eloio esaten duzu, bentsat zuzendari emakume bat bentsat hor badago, baina bat bakarrik, ze zuzendari guztietan ez egoen emakume bat berabez, eta musikan ere ez, eta argazkian ere ez, eta horrela esango nizukean beste, kategoria. Amengo kategoria. Gauzak hobeto joan behar dira, asko faltatzen da oraindik, emakumeak zinean barruan ematen du ez garela existitzen eta gaude, eta bebai gazte askori gertatzen zaiena da referenteak faltatzen zaie, ez badutik ikusten, betzatzen dute, horako zaila bada ez noa ikitera, eta behar da gazteentzako ikustea beraiek badaudela emakumeak, hor. Orduan, gauzak asko aldatu behar dira oraindik. Baina pixkanaka, badirudi. Pixkanaka, baina goietan gertatu dena aurten izan da, pixka bat, esatzen duzu, baina hemen hautatutan, ni adibidez nago akademiko bezala puntuazioak emateko eta esaten duzu, ez badute ez aukera asko ematen. Ez dakit gertatzen da, eta gero jendea botatzen duena, nik ez dakit. Gauzak asko oraindik aldatu behar dira. Baina, apurka ez dano batuta aber lortzen dugun, ezta? Eta, gero Marisol, ohorezko omenaldia badaki, mundu guztiak nik uste dut bazekiten ez zela agertuko, ze berak hori mundua utzi zuen orain dela asko, eta beren buruaz konsekuentea bada, argi zegoen ez zela joango, eta ezen joan, eskertu zuen, bere alabak joan ziren, eta beraren saria, polita izan zen, ze Amaia, Naparrokoa dela, Iruñakoa, abestu zuen abesti bat egokituta Marisolentzat, argazkiak epini zituzten beranenak, eta politak gelditu zen, eta Amaiak oso ondo abestu zuen, eta niri gustatu zitzaidan zelan egin zuen, igarten da berari asko gustatzen zaiola Marisol, eta niretzat gala guztitik hori... Gehien gustatu zitzaizena? Bai, hori parte izan zen politena, ze pixka bat egin zitzaidan luzea eta aspergarria. Gehien gustatu zitzaidan parte polita izan zen Marisolen argazkiak ikustea, da berak zelan sentimentuaz abestu zuen. Hasiera batzuk eta ondo egon ziren, baina egin zitzaidan oso luzea, gala. Zaten duzuna, Suposatzen da divertigarria edo... Bai, suposatzen da izan beharko litzatekela divertigarria, baina bertan zaudenean ikusten duzunean, jende askorek, danok han gaudenak askorek esaten genuen, baina ze luz eta ze aspergarri dagoen. Zenbat iraun zuen, gutxi gora bera? Ordu bat erdiak arte izan zen, eta 10 hasi zen,
Amarretan ez ordu bat eta harinago geuden ja bertan, orduan imaginatu. Ja, egiten zaizu aspergarria, baina bueno. A ber, hori bebai, hori da beste gauza bat, bebai, pixka bat hasi beharko dira, pixka bat... Kontutan hartzen, pixka bat harinago egiten, nik ez dakit, baina bueno. Eta bueno, animazio filma irabazi zuen Buñuel, en el laberinto de las tortugas Salvador Simó, eta, bueno, pelikula krestona da, Buñuelena oso ondo egin dago, musika bebe krestona dauka, nire asko gustatzen zait. Animazioa, liburua daukat bebai, nik Buñuelena bera gidoiarekin, marrazkiekin eta, bueno, da pasada bat, oso ondo dago, egia esan. Animazioa dauka maila bat, geruta maila hobea da, bai, geruta maila hobea daukagu eta gauza politak egiten dira eta ezberdinak eta, bueno, ondo dago. Orduan, Goiak, bueno, hanbeste gauza pasatu ziren, hanbeste anekdota kontatu aldira, baina gutxi gora bera izango zen. Luzea, bai, Almodóvar, Amenábar, eta pixka bat egon zen, bananduta sariak, baina, argi dago, Almodóvar izan dela, potoloenak eraman duenak, eraman dituenak. Eta, bueno, ez dago, Yamagutxin daude Lokear desan dugun bezala eta Dolor y Gloria, baina pelikula batzu barria bebai badatoz. Adibidez, dator Adu, nahi baduzule lehen ikusiko dugu trailer zati bat, jendeak ikusteko pixka bat, oazen ikustera. Me voy a Mozambique a trabajar en un parque natural. Los asaltos a la valla son siempre jodidos. Anoche les lanzaron cal viva a 4 agentes. ¿Y si decimos lo que pasó? Aquí no ha pasado nada y punto. ¿Sabéis qué es lo que nos va a joder de verdad? El miedo, la paranoia, la duda. Si te quedas te van a matar. Si hubiera muerto, ¿qué harías? Continuar. Bueno, Adu oraintxe estrenatu da, gaur, eta Salvador Calvo zuzendariak Luis Tosar eta Ana Castillok egiten dute, eta topatu zuten umetxo bat afrikarra, bertakoa, pelikula hau egiteko, Adu, izateko pixka bat, benetakoa, eta ez zaila da interpretatzea mutil afrikar batek, amengo mutil afrikar batek, ze ez du bizi bertako gauzak, eta lurrean ebili, oinortozijan, bedarretan, ez dakit, ez da naturala izan. Ez da naturala, ez zaila da ume batek, esaten dut, igual nagusi batek egin aldu, baina ume batek oso zaila da horren beste ez egin nahi izatea, eta bueno, lortu zuten mutil bat bertakoa, eta orduan hemen hiru historia bezala daude, alde batetik dago bera Adu arreba nagusiarekin zelan Kamerunetik nahi duten Espainiara joan, eta eskutuko ehiztari batzuk beraien atzetik dabiltzat. Gero, Luis Tosar eta Ana Castillo dira aita eta alaba doazenak alderantziz, Afrikara, elefanteak eta zelan hiltzen duten, eta horre laguntzera, eta batez bien artean daukaten pixka bat gatazkak, beraien artean, alaba pixka bat da konfliktiboa, alaba eta beraien arteko pixka bat esango dugu harremana, aita eta alabaren artean, eta gero bitartean, Melillara esian subsahariano guztiak zelan saiatzen diren sartzen, immigrazioari buruz hitz egiten du. Hiru historia daude, baina garrantzitsuena da bera mutila, bera Adu, esango dugu. Eta orduan dana lotuta daude.
ez? Eta bitartean basoaz ikusten, eta nik uste dut honek pelikulak behar direla, pixka bat jendea konturatzeko immigrazioa zelan dagoen, eta gauza asko igual beti hor esaten moduna. Bueno, bai, hor dago baina listo, ez? Egiten dugu beste kaldera begiratu, ez? Eta orduan, ikuste dut interesgarria dela, holako filmak ikustea, sarrera bakoitzeko euro bat, ONG batera doa, ospital bat egiteko bertan, Kongon. Orduan, sarrera bakoitzeko euro bat doa, ospital egiteko Kongon. Orduan, bueno... Itzakia polita, ez? Hori iristen zait oso ona, ez? Gero, zezu badakizu sarrera erosten duzunean, internetetik sarrera erosten duzunean, euro bat bentsat badakizu hortako dala, ez? Orduan, hau daukagu aukera, adu, Espainian egindan filma. Eta gero, beste bat ezberdina, Inglaterratik dator, Judy. Judy, esaten duzu, Judy. Eta segiduan konturatu zarete haber zein dan, begiratu haber trailerra. Siento llegar tarde. Señora Garland. Por favor, llámeme Judy. Disculpe, su suite ha sido liberada. ¿Liberada? ¿Y a dónde se ha ido? Tenía deudas en su cuenta. Mamá, no te duermas aún. No son para eso. Los niños necesitan un hogar. Sé lo que necesitan. Necesitan a su madre. No está bien tener al mejor artista del mundo sin una copa. ¿Frank Sinatra está aquí? Frank es bueno, pero no es Judy Garland. ¿No tengo un hogar? ¿No encuentro un manager? Londres te ofrecería un montón de dinero. The Talk of the Town está desesperado por contratarte. ¿Dices que tengo que dejar a mis hijos si quiero tener dinero suficiente para estar con mis hijos? Me encantaría quedarme. ¿Judy? ¿Habéis visto a Judy? El público está esperando para oírte cantar. Tengo la boca seca, no me sale la voz. Escúchame. No puedo. Todo irá bien. Vamos allá. ¿Qué? Servicio de habitaciones. Yo no he pedido nada. Hay un hombre en el carrito. ¡Oh! ¡Sorpresa! Los niños te echan de menos, pero prefieren quedarse. Volveré a por ellos. No me escuchas. Ahora tengo en quién confiar. Empiezas tarde. ¿Y qué? ¿Tienes que irte para que te acueste tu mami? Judy, ¿estarás bien? ¿Y si no puedo volver a hacerlo? Mamá. Mamá, ¿estás ahí? Debe cuidarse más, ¿comprende? Todo el mundo tiene sus problemas. Yo he tenido los míos. Quiero lo mismo que quieren todos, pero a mí me cuesta más conseguirlo. ¿Toma algo para la depresión? 4 maridos. Y no funcionó. No me olvidaréis, ¿verdad? ¡Bravo! Prometedmelo. Judy Garland, ez? Judy, ez? Eta orduan, Renée Zellweger dago hautatua Oscarretarako. Esaten dute, kriston papera egiten duela Judy Garlandena. El Mago de Oz estrainatu zenean, 30 urte beranduago hasi zen, joan zen Londresera kontzertuak ematera besteko, mundu guztiak ezagutzen zuen El Mago de Ozegatik, neska gaztetxoa zenean, eta gero ia 47 urtekin, bere bizitza, bere pile bat senarrak eta bere bizitza pixka bat, ze badakizu gertatzen da nolako umeekin, ez? Harina azten direnak ume bezala, gero egoten dira oso bizitza komplikatuak. Eta hemen kasuan, Judy Garland, ikusten da pelikulan, zelako inseguritate, bere ziurtasun gutxi bere buruarekin, bere familia, bere senarrak, drogak, alkohola, antsietateak mila gauza ikusten dira hemen, eta berak bere buruarekin ez dauka konfidantza ez barrutik, ez? Orduan, Renée Zellweger Judy Garlandenen papera ematen du, oso ondo dago karakterizatuta bai, baina aparte oso ondo egiten du, daki abesten, Chicagoan ikusi genuen bai, dantzan abesten oso prestatuta dago Judy Garlanden papera egiteko, ez? Orduan,
jendeari gustatzen zaiona zinea, batez ere, zinea eta Judy Garland ero El Mago de Oz, eta bada pelikula bat aproposa, pixka bat horre gauzak ikusteko zelan egin zen El Mago de Ozeko gauzak, berak hitz egingo du, bere bizitza, Liza Minnelli bere alaba, bueno, gauza asko zineari buruz, ez? Eta, bueno, Judy daukagu, aurren ez hau egerna. Eta orain aldatuta beste pelikula mota bat daukagu, Underwater. Eta da, Estatu Batuetakoa, eta hemen lan egiten du Kristen Stewart eta Vincent Cassel. Kristen Stewart agertzen da gulea, dana moztuta, pixka bat punto Sigourney Weaver alienen moruan, Ripley moruanko pertsonaia bat, da beldurrezko pixka bat filme bat, eta daude laboratorio batean 11.000 metro berago, Urazpian, 11.000 metro da pasada bat, ezak imagina hor barruan, eltze gorra bera, eta egoten da lurrikara bat, eta gelditzen dira hor, barruan, eta, klaro, zuk imaginatu zelako beldurra hor, zelan gora joan behar diren, eta, porka, monstruo, esango dugu marinoak, hemen ez da alien, baina esango dugu, badakar punto hori alienena, baina urrazpian, ez? Esan da bezala, zu nahi esan gehiago, guazen ikusti da trailerra, ikusiko duzue. Escuchad con atención. Ahora estáis a 5.000 millas de tierra firme y vais a descender 11.000 metros hasta el fondo del mar. Hasta dentro de un mes. Vamos allá. Pues si hay que hacerlo, lo hacemos. Una escala del 1 al 10, ¿cómo son los daños? 10. Hemos perforado el fondo del mar y no sabemos qué ha salido. Hay que llegar a la estación. ¿Y cómo llegamos hasta allí? Andando. ¿Vamos a caminar sin oxígeno suficiente por el fondo del océano? No sabemos lo que hay. ¡Una idea pésima! ¿Qué era eso? Apagad las linternas. ¿Qué es eso? ¿Qué es? ¿Qué está pasando? Nos está siguiendo. ¡Hacia adentro! Bueno, beldurrezkoa gustatzen zaizu zuri? Bueno, ez da egia esan, Borduan hau ez joan ikustera, ez? Porque beldurrezkoa da, pixka bat, a ber. Ez pasaizu gustatzen beldurrezkoak, ikuste dut hau ez da zure pelikula. Bueno, baina gustatzen zaion jendearen. Bai, jende askori gustatzen zaio beldurra, ze esaten dute dela, kirol bat egiteko eserita. Osea, gastatzen duzu kaloria, gastatzen duzu mugitu gabe. Orduan jende asko emozioak behar ditu eta, bueno, ez? Orduan, Underwater hau, jendeak nahi badu pixka bat beldurra pasa eta pixka bat tentzioan egon eta, ez? Aukera daukate honekin. Eta amaitzeko hitz egingo dugu Volando Juntos pelikulari buruz, Frantzit Itator. Eta honek dauka balore onak, sakrifizioa, esfortzua, familia, natura, mantentzea, benetan gertatutakoa da, eta da, zelan mutil bat, bera, jokoakin, beti ordenagailuaz, beran, teknologia eta hori dana, eta bere amak bidaltzen dio bere
aitarekin, berarekin ezin delako egon, lanpetuta dagoelako, bueno, iraltzen du aitarekin, eta aita da bizi da naturalezan, eta dago... Erabat desberdina, Eso ezberdina, bai, eta dago egiten sekretuan gauza bat, dela antzarran migrazioa ondo joateko, ze desagertzen ari dira horrek antzarrak, eta badabil egiten alduen guztia horrek antzarrak hasi eta eramateko ondo migrazioan, eta baina, klaro, daude oso, legeak eta badakizu atzetik, horrek antzarrak ezin duzu eduki, beste azakize. Eta orduan, hasieratik joaten da semea bere aitarekin, ezagutzen horrek antzarrak txiki-txikitik, zelan joaten dire beraiekin, eta ultraligero batekin, nahi du eraman Noruegara arte, migrazioan. Baina, klaro, momentu batean, esaten da momentu batean, legea eta iara bienin ikusten hor zenbat eta, klaro, nune eskutatzen duzu horredanak, Eta orduan mutila bera bakarrik joaten da antzar guztikin, ultraligero hortan, bera bakarrik Noruegarutz, berak ideip ez dauka zelan joanara, baina benetan gertatutakoa da, jendeak graba eta egiten zuen, ikusten zutenean mutila egan eta antzar guztiak bere atzetik, eta orduan, klaro, ama, telebizan, teleberri, ez dakize, ama konturatzen da bere semea hor dagoela, aitarekin, eta pasatu behar du leku batzutik oso arriskutsuak, pixka bat, da, benetan gertatutakoa, baina, klaro, pelikula bat egiteko moduko. Arriskuan dagoela, mutila, klaro, daude leku batzuk ezin denela pasa, itxasoa dagoela oso handia eta jauz egin alda, mila gauza gertatu aldira horrez. Eta orduan pelikula, nahi baduzu ikusiko dugu zatia, goazen ikustera. No puedo cuidarte estas vacaciones, irás a casa de tu padre en San Román. Yo paso, aquí no me quedo. Sí, mamá, soy yo. Me aburro, ven a buscarme, por favor. ¿Qué haces todo el día en el taller? Estoy haciendo algo secreto. Algunas aves reconocen como padre a la primera persona que ven, así que ahora, técnicamente, eres su padre. Verás, esta especie de ganso está amenazada y para salvarla he estudiado una ruta migratoria menos peligrosa para llegar a Noruega. Y para que la sigan, debo mostrarles el camino. A Noruega no volará en tu trasto, ¿verdad? Claro que no. ¿Qué os dije el otro día? Que no soltarais a los gansos sin tener mi autorización. ¿Qué va a hacer? Llevarse a los gansos. No, espere. No, alto. ¡Toma! Quedaos conmigo, ¿vale, chicos? ¿Dónde está mi hijo? Va a cruzar el Mar del Norte. ¿El Mar del Norte? ¿Estás de coña? Todo irá bien. ¿Cómo que irá bien? ¿No sabes si irá bien, Cristian? Esta asombrosa aventura ha tenido un impacto extraordinario. Tiene que mirar hacia el este porque si no, está en mar abierto. Nik uste dut dela pelikula bat, balore politak daukanetik eta merezi duen pelikula bat, Benetan gertatutakoa da, ematen duela fantasia bat, pizka bat pelikula, baina benetan egin zuen horre mutiak hori. Orduan... Ezagutzera emateko, Bai, eta hori nahi du esan, pertsona batek zema gauza egin alduen. Horrek antzarrak egin zuen berak eramanara. Lagundu egin zuen, desagertzen ari dira horrek, Orduan, pertsona batek aukera handia dauka gauza asko egiteko. Orduan pelikula honek inspiratzen du, Inspiratzen du, askotan esaten duzu, ni bakarrik, askotan, ni bakarrik ezin dut egin hori, baina begira, hemen pelikulan ikusten da, bera bakarrik bebai egiten duela. Ez bera bakarrik, ez bera nahita, baina bera joaten da bakarrik, hor momentuan beran erabakia da, ez toztar duela izan gertatzen da, guazen, Eta horrek daukagu aukerak, badaude pelikula gehiago zinean, baina gutxi gora bera, labur bilduta,
Hau dira horrela, ez, berrienak. Goiako batzuk daukagu oraindik eta barriak. Ba, mila esker. Zein gustatu zaizu zuri gehien? Ez nuke jakingo esaten esan. Baina goietako, adibidez, La Trinchera Infinita oraindik ez dut ikusi eta hor pendiente dute. Ba, merezi du ikustea, ze oso ondo dago egin da, eta gainera zelako tentzioa bizi duen, eta transmititzen durik klaustrofobia hori puntua hor barruan denbora guztien, eta zelako beldura dauka, kriston argazkia bai, eta oso ondo dago, Hori dut pendiente. Ez du usten hotza bentsat honek pelikulak, Bai, nik uste du gainera hemen asko gustatuko dela hori pelikula, ez? Asko gustatu dela. Aukera ematen zaio bentsat, ez? Aukera ematen zaio nik uste du baietz. Ba, ikusten dudanean, komentatuko ditut. Bueno, ba, hurrengo arte orduan. Bai, mila esker. Vale, gerarte. Bukatzeko, errepasatu dezagun aste hontako agenda. Ostiralera arte, Gaztaroa 2020 mendi eta abentura astea ospatzen ari da Sanduzelaiko Zibiboxean ekintza desberdinekin. Hori bai, denak arratsaldeko 7:00 izanen dira. Bestalde, Garaikide 2020 jardunaldia ere ospatzen ari da Zibibox desberdinetan otsailaren 20 arte. Horretaz gain, gaur, Ipuin kontalaria egongo da Zibikan liburutegian 6:00, Ipuin oparia izenburuarekin. Bihar, familian egiteko lantegia eskainiko da Ingurumen Hezkuntzarako Museoan arratsaldeko 7:30. Ostiralean, Oreka TX taldearen kontzertua egongo da Noaingo Kulturetxean gaueko 9:00 eta 10 euroko sarrerarekin. Eta ostiralean ere, baina 9:30 Txintxarri tabernan Joseba Irazoki eta lagunak ariko dira kontzertua eskaintzen. Sarrerek 10 euroko prezioa izanen dute. Bardoak Nafarroako taldekako bertsolari txapelketak aurrera jarraitzen du eta aste hontan zenbait saio egongo dira. Ostiralean saio bat eskainiko da Zaldiko Maldikon 6:00 eta beste bat Barainaingo Gaztetxean 7:30. Gainera, igandean, beste saio bat izanen da arratsaldeko 6:00 Akelamendi elkartean Barainainen. Larun batean, Lagundu Arraina naiz filma ikusteko aukera egongo da Berriozarko Kulturetxean arratsaldeko 5:30 eta euro bateko sarrera ordainduta. Egun berean, Atarrabiako Kulturetxean ura antzerkia eskainiko da arratsaldeko 5:00 eta 3 euroko sarreraren truke. Igandean, Hiruherri Trailen 2. edizioa ospatuko da Uharten goizeko 10:00 hasita. Apuntatzeko 12 euro ordaindu behar dira eta distantzia desberdinak egiteko aukera egongo da. 12:30 gainera Zinemaz Blai antzerkia eskainiko da Sarrigurengo Kirol hirian. Egun berean, familientzako Babian zaude antzerkia egongo da 5:00 Burlatako Kulturetxean 5 euroko sarrerarekin lehenago erosiz gero edo 6 eurokoa lehiatilan erosita. Eta Oiasko Iesa pelikula eskainiko da Txantreako biltokian arratsaldeko 5:30. Horretaz gain, igande arratsaldean 7:00 Simplicissimus kabareta egongo da euskaraz Gaiarre antzokian, gaztelaniazko azpitituluekin, eta sarrerek 8 euroko prezioa dute. Bukatzeko, igandean eta arratsaldeko 7:00 ere, Oreka TX-en kontzertua egongo da Aranguren Ibarreko Kulturetxean. Sarrerek 6 euroko prezioa dute. Orain eta gaurko saioa agurtzeko Dupla taldearen bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Hautsi dira tabu kulturalak, dantzarekiko arazo moralak, bat bateko galerna, hasi da perreoa herriko taberna. Dan, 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 dantza gaua, dan, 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 dantza gaua, dan, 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 dantza
dantzakaua Euskal jaien egitaraua Dantzakaua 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 Euskal jaien egitaraua Folklorearen azia Arbasoan rabetan hasia Gauak ordu txikitan Perreoa blusaz jantzita Gazteiza iritsi da Bilbora iritsi da Sakanada iritsi da Durangora iritsi da Gazteiza iritsi da Bilbora iritsi da Sakanada iritsi da Durangora iritsi da Dantzakaua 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 Euskal jaien egitaraua Dantzakaua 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 Euskal jaien egitaraua Aiatu da gaua itzali argik Asko zobeto gaude ilunpetan beida zena Ideun egia esan ezer berrik ez Ez deu gelditu nahi ta muitz eztan gerrik ez Fuera tabudanak dantzatokitatik Negua ta udatak udanak probatzen bitatik Folklore ez tarinarin ta fandango bakarrik Hau ez da izango folklore bakarrik Eman egurra, gure gozamena bere beldurra Gozatu puritano daukezun denbora purra Astindu ezurrak, ez hauze deu honen alde makurra Zerria beti bilatzen ezkurra Esango izutegia botako deu esia Itaia beti presteta zorrozuta geziak Batzokiko moralaren itzala gure harria Ipurdik muiz ezpau ez datan ere Euskal Herria Baionara iritsi da Trebiñura iritsi da Tuterara iritsi da Tolosara iritsi da Baionara iritsi da